Kaixo, Anemiren. Arratsaldeon, ongi etorri Anemiren. Arratsaldeon. 40 urte baino gehiago, daramazkizuzuk bidaian. Nondi datorkizuk grina? Pues egia esan ez dakit, porque gu gaztea ginenean, txikia ginenean, etzeon gure haurtzaroa, etzeon ez telebistarik, etzeon kotxerik ere ez. Orduan, gure abentura guztiak, abentura asko pasatzen genituen, baina kalean, etxe ondoko errekan, etxe ondoko basoan, pizkako askortzen zen, abentura zan guretzako, pues ni ordiziarra naiz. Eta autobus hartu larraitzeaino, eta txintoki iristea, hori izan izugarrizko abentura. Eta hortik hasten zea, gero zergatik iristen zea rutiago, ez dakit. Nik uste eta azkenean bizitza jartzen zaitu ataka batzutan, eta zu justen zea aukeratzen. Zuri honi tindizuten hoiei jarraituz. Ordo nik uste gauza faktore askoren emaitza dela. Emaitza dela, ez da, Arantxak aipatu du, begiak irekita izatea, belarriak erne ibiltzea zoazen eta zauduen toki horretan, zuk ere nora baino nola bidaiatzeari ematen diozu garrantzia? Bai, ze aurkezten detenean bidaiari bezala, nahi pizkatola lotxa bezala edo, ez dakit, bidaiaria, abentura zale, hitz potoloak dira, baina nik uste dut, kirolaria, nik uste dut, bakoitzetik badaudala zertxo bait, eta horrek ematen didala ez gauz igual, ez dakit, estratosferiko egiteko, baina aukera ematen dit modu desberdineta lekuta iristeko. Eta netzako hori da importantea. Nora jun baino, nola iritsi, nik netzako importanteagoa da, bidai bat egiterakoan. Zuk egin dituzu bidaiak taldean, baina baita bakarka ere. Bai. Eta hori konta iguzu, behar du izan oso desberdina, beste norbaitekin, zer esanik ez talde batekin zaudenean, haiekin denbora bat pasatzen duzu, bakarka zaudenean, nahita nahi ez zabalago egon beharko duzu. Hori da, bakarka abiatu egiten zea. Baina, nik uste bi arro daudela, bakarka bituzea, baina bakarrik juntzean hortan, irikiago zaude. Hori da. Kanpoko jende, taldean balima zaude, askotan itxiken zea, gero ekintza horietan edo bidai horietan talde indarra handi bat sortzen da, eta orduan askotan arrisku ere hori bat dago, hor gelditzearena. Zure esku ere badago, hor bakarrik gelditu edo. Baina bakarrik junda, niri bakarrik juteare asko gustatzen zait. Aukera emate dizu, irikiago jutea, ernetasun hori zeagoa da, zure esku bakarrik dagolako. Ez dago beste inor, eta orduan zure baitan dago. Anemiren, izugarrizko irudiak ikusten ari gara. Oso okeraz baldin manago denak ez ditute ongi kontrolatzen, baina hemen Josu Iztuetarekin egindako lehen dabiziko abentura bidai handi hartakoak dira. Kontatuko diogozu zer egin zenuten? Bai, hau izan zen, beida, justu duela bi egun, atera ginala, duela 27 urte. Otsaiaren 2 batean, orduan izan zian, lehenengo 3 pauso zian, 3 pauso desberdinak, eta jende desberdinak parte hartzen zuen pauso bakoitzean. Josuketanik parte hartu genuen 3 pausotan. Lehenengo izan zen, hori ikusi da bezala, Oslotik Norkapera, eskiak eta lerakin, dana garraiatuz, izan zian 2.500 kilometro, eta 4 hilabete. Bigarrena Piraguaz, Oslotik Helsinkiraino Baltiko gurutzatuz, 1.500 kilometro, eta Iraiatik Azaroraino. Horian, arazo pentsi, negu bat gerturetein zen. Eta azkenekoa Txirrindaz. Oslo Kirkenez, 3.500 kilometro. Eta nola animatu zinen? Ze hau da zure lehen dabiziko bidaia handia, ez da, eta handi xamarra iruditzen zaigu? Bueno, ni prinsipioz lehenengorako apuntatu nintzen. Betidanik neukan nolako, atentzia deitzen ziaten gauz horiek. Eta, lehen esatena, txindokira jutea, urrengoa da Pirinota joatea, gero Alpeta juten zea, orduan juten zea zure bidean, ez? Orduan, lehenengoa egin, eta esan non, nik hortarako eszedentzia eskatu behar izan non, baimena lanean, orduan lehenengoa inda gero, eta bigarrena ere, eta bigarrena inda ere, bukatu egin behar zen. Bigarrena. Bai. Eta bidaiak demagun 3 atal ditula. Bat da prestatzea, bestia da bidaia bera, baina 3. bat ere badu.
eta da ikusitakoa edo gertatutakoa kontatzea, zuzenean edo kontatzea da bidaiaren zati garrantzitsu bat. Bueno, hor denetatik egongo da, baina bai, batetik kontatzea bai ekartzen du, jende asko galdetu iten dizu, orduan, zuk izan dako esperientzia, agian beste inorri igual, zaio bururatzen, bidaia honek merezi du, edo antzeko zerbait, edo ez 3 pauso, baina bai bat. Orduan, eman alditan da, jende asko juten da, batzuk bakarrik entzuteagatik zuzain dezun, baina beste batzuk, nik ere indezak eta antzeko zerbait, edo ez berdina egokitu eta antzeko zerbait. Orduan, nik uste badula bere alde positiboa ere, ez da kontatze hutsa bat, baizik eta. Eskerrak guri bintzat kontatzera etorri zera, eta guk gustora hartu zaitugu. 2006an, niko gogoan dut oso sonatua izan zen bidaia izan zen Apaizako Betorena, Ternuan, eta bidaia hori oso bidaia berezia izan zen baita ere. Bai, berezia gauza askorengatik, bidaiaren plantamentu, ez? Eta bidai hartan ingenun 16. mendeko bale zalen ere mutara joan ginen, eta gure asmoa zen, beraien historia, ni ez dut esan, baina Albaolako kidea naiz, Albaolak antolatu zuen hori, eta gure helburutako bada, gure itsas ondarea ikertu eta ezagutaraztea. Hortik etorri zan hau, 16. mendeko arrantzalen historia da, mundu mailan izan da, euskaldunak egin duten proezarik handienetako bat, eta alde berean ez ezagunetako bat. Orduan gure asmoa zen, bidaia hau egin, beraiek egiten zuten moduan, hori ikusten da, 16. mendeko jantziekin joan ginen, bide guztian, elikadura ere zen, hori dana dokumentatuta dago, garai hartan erabiltzen zuen elikagaiak, eta noski ontzia ere, eta navegatzeko modua garai hortakoa. Eze abentura, Eta bidai izan zen, San Lorenzo ibaia jetxi, Quebecetik, Ternuara pasa, eta Labradoreraino, Rezbeiraino. San Juan Baleontzia, ondoratu dagon, lekuraino. Irudiak ikusten ari gara, benetan zoragarriak. Oso paraje derra. Oso paraje derra. Oso, nahi beti esaten den gustatzen zaizkitela gizakia txiki bihurtzen dituzten paisaiak, ez? Pixka sentitzea, natura nire gainetik dago askongatik, ez? Sensazio hori oso gustoko, ez txiki egean, eta txikitasun hori, gure lekuan, natura zure lekuan jartzen zaituenean, ez? Eta itxasoak hori badu. Eta hor, ez dago zure lekuan jartzen zaitu, pero zeitun. Hori ere taldean egin zenuen, lehen Arantxak aipatu du bakarka bidaiatzearena. Egin zenuen lehen da biziko bidaia, bakarka egindako esan nahi dut, Ego Amerikan egin zenuen. Hasiera batean zaldiz egin nahi zenuen. Bai, nik hor ere izan zen, eguneroko zurrun bilotik ateatzeko beharra naukan, eta esan non, beste urtebeteko eszedentzia hartuko dut, eta banoa. Eta aspaldi denekoen Patagonia ingurua ezagutzeko gogoa. Baina lehen esan duten bezala, noa jun baino nola jun ere netzako garrantzitsua da, ez? Eta izan zen Patagonia entzun eta saldiz. Patagonia saldiz. Baina nik saldi, ez neuken inungo ezagutzarik saldiri buruz, ez nun inore ezautzen saldia zuenik, baina orduan hartu nuen urte osoa prestatzeko saldien ibiltzen ikasi, abentura pilo bat irakurri nituen olako gauzak egiten direlako, nola zaindu saldia, ez da bakarrik saldi gainean ibiltzea, bio ginen bidai lagun, beraz nola zaindu, janarien, nola erosi, nola hori guztia, ez? Eta nik hortan nik joala zaten jo, eta nundik etorri zain niri saldi zeiteko, saldi ezertarako ezagutu gabe, eta behin nola prestatzen nahi nintzala, etorri zitzaidan txikitako irudiak, irudi batzuk, eta da nire aitak ipuiak asmatzen zizkidan haos, eta personaian nintzen beti, eta kristun abenturak asmatzen zizkidan, eta etorri zan, baina abentura horietan, batzutan, ni nintzen protagonista Rayo Veloz saldiarekin. Izan zen, netzako kristun deskubrimiento esaten, egia bihurtzen nahi naiz, aitak txikitan kontatutako gauz horiek. Eta politiak, ez da, horiek ekarri nahi zen nituen.